Kaixo, bideo honetan jarraituko dugu ioi elektroi metodarekin ingurune azidoan eta egingo dugu lehenengo ariketa praktikatzeko. Lehenengo pausua gogoratu dela oksidazio zenbakiak ateratzea. Beraz, lehenengo konposatuan potasio bat positibo lehenengo taldean egoteagatik, oksigeno -2, eta orduan -2 bider 3 -6, gehi bat, -5, orduan 0 izateko, gehi 5 izan behar da kloroarena. Urrengoa, bakarri dakigu oksigenoarena, -2, sufre eta burdinarena ez dakigu, beraz, jarraituko dugu eta ia ber ioiren bat berdin ateratzen den beste konposatu batean, eta orduan atera ditzakegu oksidazio zenbaki gehiago. Urrengoan, azido sulfuriko, hidrogeno da bat eta oksigeno da -2. Beraz, -2 bider 4, -8, gehi 2, 6, -6 barkatu, orduan sufrearena 6 izan behar da, molekula osoaren karga 0 izateko. Eta hemen ikusten duzuenez, baukagu sulfato ioia, SO4, orduan, sulfato ioian beti sufrea egongo da oksidazio zenbaki horrekin, berarekin, orduan 6 izango da sufrearen oksidazio zenbakia. Sulfato ioian beti konposatuak egongo dira oksidazio zenbaki berekin. Ioia ez delako aldatzen, beraz, ioi hori eratu da oksidazio zenbaki horrekin. Eta orduan horrela ja kalkulatu dezakegu burdinarena. 2 dena. Jarraitzen badugu, berriro aurkitzen dugu sulfato ioia. Beraz, hemen badakigu 6 eta -2. Hala ere, burdinarena badaukagu beste aldean, hemen, 3. Baina, konturatzen ez bagara, egiten duzuen, -2 bider 4 bider 3, gehi 6 eta zati 2. Eta orduan ematen du 3. Urrengoan bakizkigu biak, halogenoak eskuinean daudenean -1 eta potasioa lehenengo taldean egoteagatik 1. Eta uraren kasuan baita biak dakizkigu. Urrengo gauza, begiratzea, zein kasutan aldatu den oksidazio zenbakia. Zein elementutan aldatu da oksidazio zenbakia. Beraz, badaukagu alde batetik kloro, ezta? Pasatzen du 5 positibotik -1. Eta bestetik badaukagu burdina. Burdina ikusten dugun bezala, hemen badauka oksidazio zenbakia 2, eta hemen 3. Orduan, gogoratu bietatik hartu behar ditugula ioiak. Eta erdi erreakzioak idatzi. Orduan, hasiko gara adibidez kloroarekin. Eta pasatzen da Cl-1. Eta ioi honen oksidazio zenbakia edo karga kalkulatzeko, gogoratu nola egiten genuen, -2 bider 3 -6, gehi 5 -1. Beraz, ioi honen karga -1. Eta jartzen dugu beste erdi erreakzioaren hasiera. Burdina bere oksidazio zenbakiarekin, hori da ioia, gogoratu hirutarretan baukagula. Metala ioi bat da, eta beste guztia beste ioia, hemen baita ere. Metala, ioi bat, eta beste guztia beste ioia. Eta burdina, pasatzen da baita ere, burdina izatera, baina kasu honetan, bere oksidazio zenbakia 3. Urrengo pausua, goratu oso garrantzitsua doitzea. Orduan, kasu honetan, burdinaren erreakzioa badago doituta, erreaktibotan eta produktuetan daukagu bakarrik burdin bat, baina kloroaren kasuan ez dago doituta. Eta oksigenoak nola doitzen ditugu beti? Urak gehitzen, ur molekulak gehitzen, beraz. Produktuetan falta zaizkigu 3 oksigeno, beraz, 3 ur molekula gehituko ditugu. Ze gertatu da orain? Produktuetan badaudela hidrogenoak eta erreaktiboetan ez. Zenbat? 6. Gehitzen ditugu hemen. Eta orain, kalkulatu behar dugu zenbat elektroi partekatu diren edo transmititu diren bi espezie hauen artean. Orduan, kalkulatzen dugu erreaktiboetan dauden guztien karga 6 positibo, daukagulako protoiak bakoitza bat positibo kargarekin, baina 6 daude, orduan 6 positibo, ken bat
bost positibo, vale? Eta produktuetan bakarri daukagu kloroa kargarekin, orduan hori markatzen du ze karga daukan, -1, vale? Oksidazio zenbakia jeisten da, beraz, ze gertatzen da hartzen dituela elektroiak. Zenbat? Pues zenbat elektroiatu behar ditu, bost positibotik bat negatibora pasatzen arte. Pues hombre, 0 arte hartuko ditu bost elektroi. Bost positibo bada, neutro izatera bost elektroi. Eta bat gehiago hartu behar du, -1 izateko. Orduan, hartuko ditu 6 elektroi. Eta burdinaren kasuan, zenbat elektroi transferituko dira? Bueno, oksidazio zenbakia handitzen bada, gogoratu, elektroiak galdu. Zenbat kasu honetan? Pues 2tik 3ra pasatzeko, bakarrik bat. Elektroi bat galdu. Vale. Eta orduan, orain, zer dakigu? Pues elektroi kopuru berdina egon behar dela. Vale? Espezieen artean transferitzen den elektroi kopurua berdina izan behar da. Nola lortzen dugu hori? Bueno, kasu honetan, bigarren ekuazio hau burdinarena bider 6 egitearekin nahiko. Horrela lortuko dugulako elektroi kopurua berdina izatea. Vale? Baina erreakzioaren atal guztiei bider 6 egin behar diet. Eta goikoa pues ez diote zer egin behar, eta horrela utzi dezaket, eta 6 elektroi izango dira baita ere. Vale, orduan, kopiatzen ditute reaktiboak alde batetik, eta gero produktuak. Vale, pues daukagu 6 protoi, sei burdin, eta gero, geziaren gainean, pues elektroiak. Vale, badauzkagu, bietan, kasu batean hartzen dira 6, beste batean galtzen dira 6. Vale, kloruro ioia, burdin 3 plus. Vale, eta hau gogoratu dela, ekuazio ioniko doituta. Badaukago doituta ionikoa, eta orain doitu behar dugu hasieran eman diguten erreakzioa. Beraz, idazten dugu berriro, hasieran daukagun erreakzioa, eta ikusiko dugu jaber ze koefiziente estequiometriko jarri behar ditugun. Vale. Sulfato ferrikoa, kloruro potasikoa, eta ura. Vale, eta orduan begiratu behar ditugu pistak. Nork emango dizkigu pistak? Ekuazio ioniko doituta. Beraz, vale. Konposatu honetarako ze pistak dauzkagu hemen erreaktiboetan. Bueno, gure ioia hau da, eta zenbat daude bakarrik bat. Beraz, printzipioz ez dugu zer gehiagorik jarri behar hemen. Esaten digute, ioi hauetako bat bakarrik egon behar dela. Vale? Bigarrenera pasatzen gara, eta hemendik ze pista daukagun? Bueno, zenbat burdin egon behar diren. Bakarrik bat dago hemen, orduan ze koefiziente jarri behar dut? 6. 6. Vale. Azido sulfurikoan. Esaten didate 6 protoi egon behar direla. Vale, baina hemen badauzkat 2. Orduan, kontuz honekin ze normalean liatzen zarete asko. Hemen badaude 2. Beraz, guztira 6 izateko, ze zenbaki jarri behar dut hemen? 3. Vale. Urrengo konposatuan, vale? Ze pista daukat ekuazio ioniko doitutan, hemen jakiteko ze koefiziente jarri behar dudan. Bueno, burdina baita ere berriro. Vale? Eta egon behar dira 6 burdin. Eta berriro gauza bera, badaude hemen 2 ja, orduan. 6 izateko, ze koefiziente jarri behar dut? 3. Vale. Urrengoa. Hemendik, ze datu dauzkat, kloruro ioiaren, eta zenbat kloruro ioi egon behar dira? Bat bakarrik, orduan horrela utziko dut. Ezer ez badago goratu bat dela. Eta azkenean urarentzako, badaukagu tal kual, pista hori urarena. Vale? Orduan, 3 bat jarriko dugu. Eta orain, konprobaketa. Benga reaktiboetan, potasio bat kloro baita ere, 3 oksigeno hemen, 24 hemen, eta 12 hemen. 39 oksigeno, 6 burdin,
6 sufre hemen eta 3 hemen, beraz, 9 sufre guztira. Oxigenoak zenbatu ditut ja, eta hidrogenoak. 6 hidrogeno. Vale, hau erreaktiboetan. Orduan, produktuetan, 6 burdin. Hori momentuz, ondo, 6 burdin, eta 6 burdin. Hemen badauzkagu 9 sufre. Hori baita ere. Bueno, ondo, doituta dago. Potasio bakarra. Ondo baita ere, bietan daukagu gauza bera. Kloro bakarra baita ere, ondo. Bietan gauza bera. 6 hidrogeno, baita ere, oso ondo. Eta azkenean, hemendik 3 bider 3 9, 9 bider 4 36, eta 36 gehi 3 39 oxigeno baita ere. Beraz, doituta dago oso ondo, eta orduan lortu dugu ja, hau, ekuazio molekular doituta.